udal gobernu antolatzerakoan, lantaldia osatzerakoan eta erantzukizunak banatzerakoan erabaki genuen kirol arloa bi zatitan edo bi zinegotziek eramatia. Lehenengo 2 urtetan, beste 4 urte zeraman kirol zinegotzi bezala, Santi Garate jauna, eta azkenengo 2 urtetan, udaletxe berrian zen, Iban San Martin jauna. Orduan, 2 urte horiek pasa diaia, eta jatu da eguna, Santiri eskertzeko bere lana, eta Ibani honena opaetzeko, egun 2 urte hauetan. Jon Urien alkateak esan da bezala legegintzaldi erdira heldu garenean, udal zinegotzien arteko erantzukizun trukaketa bat izan dugu. Orain artekoan, Santi Garate izan da kirol zinegotzia eta hemendik legegintzaldiaren amaierara falta diren 2 urteetan, ardura hori Iban San Martinek izango du. Ibanek datozen 2 urteotan eta jarraitzeko baloria badien datozen urteetan ere izango du gauzak, pendiente geratu diren gauza horiek bukatzeko aukera eta hobetzeko aukera eginak daudenak, ordan zentzu hortan lasai geratzen naiz. Eta amaitzeko bai, zorionik hoberena opa diot Ibani, ez dakit oso ondo konstiente dan zenbat lan inberra izango duen, baina berarekin hitz egin dudan gutxi honekin ni baino ere ordu gehiago sartzeko aukera izango du eta erantzunkizun honek behar ditu ni sartzia ahal nituen ordu horiek baino gehiago, ezta? Esan bezala eta dakigun bezala partaidetza oso handia da, kirol erakundeek eta eskolek asko eskatzen dute beren mailara iristeko, udaletxetik ere kargua erantzukizuna dakanak ere orduak sartu behar ditu, tamainan ibiltzeko. Eta zentzu hortan, iruditzen zait udalaren izendapena edo koaina erantzunkizuna eramango duna, aukera gehiago izango ditula zentzu hortan, eta beti ere kirol erakundek eta eskolek dakaten jarrera positiboarekin lana errestuko diote seguru, naiz eta buruko min batzuk eman hori bai, baina lana errestuko dizute eta gauzak aurrera eramaten lagunduko dizute inolako zalantzari gabe. Orduan zentzu hortan berriro zorionek ahondiena eta sorteriko berena paizut, Iban. Ni naiz Iban San Martin, 25 urte euskatek eta EAJ-PNV-ko zinegotzia naiz, ez? Datozen 2 urteetan, ni izango nauzue kiroletako zinegotzi berria, eta hasteko esan behar dut, niretzat sekulako erronka degula kargua hartzea, ez? Erronka eder hori ilusioz, gainezka, eta gogotsu hartzen dut, 2 arrazoi nagusigatik. Alde batetik zarauztarra naizelako, eta bestetik kirola meite dudalako txiki-txikitatik. Zinegotzi izateak beraz, nire elderriaren alde lan egiteko aukera eman dit, eta benetan gustoko dudan arlo batean gainera. Oso eskertuta nago horregatik, baina ardura handia da aldi berean eta nire hitza ematen dizuet erantzunkizunez betetzen saiatuko naizela. Kirola alde desberdinetatik bizi izan du txikitatik. Kirolari amatorra naiz aspalditik, zarauztar gehienak bezala eta entrenatzaile gisa ere aritu nintzen. Hori ere esperientzia berazgarria izan zen niretzat. Azken urteetan berriz kirol txapelketetan eta jardueren antolaketan aritu naiz lanean. Esperientzia hori lagungarri izango dudala uste dut zinegotzi gisa ekarpen polita egin ahal izateko.